Benito, Teófilo, Juan, Manuel, Emilio, Antonio, Miguel, Bernardino, Manuel, Pedro, Alfredo, Leoncio, Jesús, Martín, Fermín, Eduardo, Rafael, Román, Anastasio, Isidro, Cipriano, Antonio, Julián. Usala, kartzela bat bilakatu zen. Lehen abizi errepublikarrek kartzela bezala erabili zuten gerra hasi eta iraiak zortzira arte. Iraiak zortzian da Donostian preso zeudenak Bilbora eramaten dituztenean. Emilio Mola, iparraldeko matxinada zuzentzen zuen generala, Gipuzkoa azkar hartuko zelako ideia edo pentsamendua zeukan. Matxinada, altxamendua oso ondo planifikatuta zegoen. Donostian emango zen matxinada ere bai. Prinkaletik eta beste batzuk Easokaletik. Bertatik isili-isili irian barne sartzen zungozian, behin bulebarrera iritsi, iristerakoan berri belkartu, ja indartxu egin eta bulebarrean borrokaldi gogorra eta sendoa egon, eta ja boterea bertan hartzeko helburuarekin. Goizeko seirak laurden gutxitan, ateratzen dira Loiolatik, eta Urbieta kalean zehar sartzen dira. Bi planeatuta bezala, bi kaleetatik. Ez zuten espero zen Amara Zarran topatu zuten. Amara Zarreko bizilagunak etxean egindako armekin militarren kontra altxatuko dira. Koktel molotofak egingo dituzte, etxeko bombak, eizarako fusilak erabiliko dituzte, eta militarrei sorpresa hartuz, han Larramendi kale inguruan geldiaraziko dituzte. Militarren arteko lehenengo heriotzak eta zaurituak gauzatzen hasten dira, eta hauek portaletan hartu behar dute babesa, egiten dioten defentsaren aurrean. Goizeko 9:00 Easoko plazara tren bat iristen da, Gasteizik datorren trena, miliziano taldearekin, eta orduan miliziano talde horiek abisaturik, atzetik harrapatu egiten dituzte, eta orduan militarrak bere burua inguraturik ikusten dute, eta alde egin beharra ikusten dute. Beraz, Loiolara egin dute. Donostiako 140-155ak ies egin zuen Bilbora, beraz, jende asko eta asko kanpora. Eta, bueno, amairuan, inolako eraso eta defentsari gabe tropak sartu eta india Donostia beraien ban geratu zen. Nire amonak kontatuta, nire amona Amara Zarrekoa zen, eta esan zian gerra amaitu eta urrengo urte horietan Amaran ez zegoela katu bat ere kalean. Ze katu guztiak hartu eta jan egiten zituzten, bai. San Martzean kalean bizi izan eta 46 urte zituela altxamendu edo matxinada gertatu zenean. Bera, republikano bezala zan eta hori defendatzen zuten. Atzerapeta baten bidez, hartu zuten eta eraman zuten handik, bako Gipuzkoatik gertatetara. Eta han egon zan, hogei egun, eta daukatetzean, bera bialdu zigun, eskutitzan oso besteak eta oso beziar ziren. Eta handik, zuratu zuten,